Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon laguno, gaurkoan Zugarramurdi herrira hurbildu gara. Zugarramurdi herria Nafarroako ipar-mendebaldean kokatzen dugu. Zehazki, Nafarroa eta Lapurdi arteko mugan. Gaurkoan, Mendibil mendia igoko dugu, 618 metro dituen mendia. Guztira, 7 kilometroko ibilbidea daukagu aurretik, 430 metroko desnibel positiboarekin. Hemen, Sorginen herria den honetan hasiko dugu gure ibilbidea. Poliki-poliki, maldatsua den ibilbide batetik lepo batera, Ibañetako lepora iritsiz. Eta bertatik gure tontorrera joanez. Bertatik, Baztan eta Bidasoa bailarak ikusteko aukera izango dugu. Baita Lapurdi osoko mendiak ere bai. Beno lagunok, hemen ura hartu eta bagoaz aurrera. Mendibil mendia, Nafarroako iparraldean kokatzen dugu mendia da. Urdazubi eta Baztan udalerriekin batera, Baztan aldea eskualdea osatzen du. 617 metroko garaiera duen mendia daukagu aurretik, Ibañetako lepotik pasaz eta bertatik tontorrera iritsiz. Gure hasiera puntua Zugarramurdi herria izango da. Sorginen herria deitzen diogun puntuan zehazki. 7 kilometroko ibilbidearen aurrean gaude, 450 metroko desnibel positiboa eginez. Ibilbide erraza da, paisai aldaketa ugarikoa, eta behin tontorrean, itsasoa eta mendi kontrastetaz gozatzeko bikaina dena. Nafarroan, Sorginen buruzko gertaera historiko berrizietako bat dauka Zugarramurdi herriak. Eta horrekin, inguruko mendiak ezagutzeko eta paraje liluragarriak ezagutzeko aitzaki bikaina duena da. Kaixo, beste saio batera, gaur Xareta aldera eskualdera etorri gara. Bada Zugarramurdiko Mendibil mendiaren ingurunera ezagutzera. Gure nahia izango da Mendibil inguruneko natura, ekosistemak, animaliak eta landareak zuen ganatzea. Ongi etorriak eta ea sorte daukagun. Mendibil mendira igo ahal izateko,
aukeratu ditzakegu zenbait ibilbide ezberdin, adibidez, atera gaitezke Zugarramurdi, eta Urdax, edo eta Etxalartik, bueno, mendizalearen arabera ez. Baina, iaia hiru herriska horietatik, egin beharreko paisaiaren inguruan ibilbidea pixkat berdina da, hasieran baso mistoen artetik edo ekosistema horietatik abiatuko gara, eta gero goiko mendi magaletan batez ere larreak ikusi ditzakegu. Larre hauek iaia neolitikotik etortzen diren paisaia da, eta pixkat oso esanguratsua da izan ohi delako gure ustiapen tradizionala edo ohikoaren ondorioa. Hemen inguruan abeltzaintza nagusi da, eta larre hauek ustiatuak edo landuak izan dira gure abereen hortzen bitartez. Ikusten duguna hemen atzekaldean izango litzateke horren ondorioa eta abeltzaintzaren ondorioa, alegia, eta baita pixkat ikus daiteke nola abeltzaintza beheruntz egin duen, eta nola basoak aurrera egiten ari duen. Hasieran, hortz horien aktibitatea jaitsi egiten denean, iaia urtean zehar edo 2 urteetan iratzeak nagusi izaten dira, eta apurka-apurka beste zuhaixka batzuk garatzen hasten dira, eta azkenik basoak. Hemen atzekaldean ikusten da pixkat bailara txikitxo baten ezetasunaren ondorioz nola pixkat sahats xume batzuk garatzen ari diren, eta apurka-apurka nola bai lizarrak eta azkeneko zati batean pagadi txikitxo batzuk, baina ja goiko parteetan edo eremuetan nola hemen hararrien haitzak eta larreak nagusi diren. Paisaiari erreparatuz, mendibil mendia igotzen dugun bitartean, pixkat bista hori esanguratsu bihurtzen da. Ikusten baduzue, han atzekaldean, bada iparraldeko Lapurdiko kostaldea ikusgai, eta pixkat altuera honek ematen digu paisaiaz gozatzeko aukera. Hementxe aukeratzen baduzue egun garden bat posiblea izango duzue, adibidez Donibane Loitzuko hondartza, eta hemen pixkat nola da Gulf of Bizkaiko urak ikusteko aukera. Paisaiari erreparatuz esan bezala, ikusten da nola bai xaretan, bai baztanen eta kasu honetan iparralden nola ikusten diren pixkat baserriak sakabanatutak, haren ohiko familiak zituen aberen larreak inguruan dituztelarik, eta pixkat perimetroan edo bai zuhaixkak edo zuhaitzak sakabanatutak dituztela. Oso paisaia ederra da benetan, eta pixkat ohiko lanak ondoriotzat izan duen paisaia. Sekulako bisitariak ditugu hemendikan, eta hemen ikusi daiteken paisaia ederra da benetan, bai. Enare eta Gabi gure lankideak mendibil mendian eta honen inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan Ondokerria hurbildu gara, Zugarramurdira. Zugarramurdi Nafarroa garaiko ipar-mendebaldeko udalerri bat da.
Frantziako mugatik eta Baztanetik kilometro gutxira dago. Saretako eskualdeari dagokio eta 220 biztanle inguru ditu herriak. Eta orain beraz, goazen Zugarramurdi ezagutzera. Saretako eskualdean kokatzen da Zugarramurdiko herria, Ainoa, Sare eta Ordazubi herriekin batera. Herritik minutu gutxira, hain ezaguna den Zugarramurdiko kobazuloa aurkitzen da, akelarre mitikoen edo sorginen bileren topagune izan ohi zena. Arrazoi horregatik 16. mendean herriko hainbat emakume hil zituen inkisizioak. Bestalde, herrian ospitale bat zegoen garai batean eta hain zuzen ere hor dago gaur egun Sorginen museoa. Gaurkoan Koro Irazokirekin gaude, Koro Zugarramurdin jaio zen, eta orain administrazio lanetan ibiltzen da Tokiona Institutuan beran. Kaixo, Koro, zer moduz? Ni ongi, bai. Bueno, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Orai hementxe Zugarramurdin, gurasoen etxean. Bai. Eta Saretako herri bat du Zugarramurdi. Sareta deitu zion eremuni Barandiaran garai batean haitu zen hemen ikerketak egiten eta hola. Eta hemengo 4 herriei mugalde batean gauden Urdazu eta Zugarramurdi. Eta mugain bertzealdean diren Ainoa eta Sarari deitu zion Sareta. Sareta izena duen, gure Saretarra gara. Eta, hoxe, kokatuaga Nafarroko iparraldean, muga dugu Baztanekin, Urdazuekin, eta Sarakin, alde batera, hegoaldera dena mendia dugu, eta iparraldera dena Zabala eta Edekia da, eta eskoletako alde hortatik egun argitan inkluso itsasoa ikusten da. Herri txikiaga, 220 bat biztanle, eta lasaia, ez dakit ez nuke errain lasaia, zeren gero eta bisitari gehiago ditugu. Eta holaxe pixkatola gainetik inez, zaintzen Zugarramurdi, hemen gaude. Eta herriak ze harreman mota dauka ingurunearekin, eta zuk esan diguzu mendiez ere inguratuta zaudetela, orduan ze harreman mota dago ingurunearekin? Ingurunearekin, gaur egun duela gutxi arte nekazaritzan aitzen zen jende gehiena, orduan harreman izigarri estua zuen lurrakin, mendiakin eta hola. Eta gaur egun uste dut Zugarramurdin nekazari bat bakarra dugula, hortaz bizi dena. Eta guretzat bazterrauk dire gozatzeko bazterrak. Hortxe ditugun mendi errexak ditugu, ibilaldi pullitekoak, eta mendik espalin badugu nahi, xelaia haunitz badugu baitare, mugalde batera, bertzera gurutzatzen du, eta gure harremana inguruakin aizialdea da. Mendia gero eta larra gehiago hartua da, tarketeka egiten ditugolako auzolanak bideak garbia txikitzeko, eta hola, hoxe izaiten.
bukaeran gaude. Orain, zehazki Ibainetako lepora heldu gara. 2 kilometro terdi egin ditugu. Herritik atera, Zugarramurditik, bidetik, errepidetik, eta berehala ezkerreko pista bat hartu dugu PR markak jarraituz. Bertatik, igoera daukagu Ibainetako lepora. Hemen, Ibainetako lepoan trikuarri bat eta kronbletxak aurkitu ditzakegu. Eta hemendik gure bidea ezkerrera izango da. Ikusten duzuen bezala, gaurko eguraldia gainera bikaina daukagu inguruko mendietaz disfrutatzeko. Lasai hartu eta azken malda igotzeko prest gaude. Bagoaz! Lagunok, Mendibil orain hemendik 300 metrotara geratzen zaigu, baina aurretik Airagarri mendia igotzeko aukera izan dugu. 589 metro dituena. Hemendik Lapurdiko zati handi bat ikusi dezakegu, eta atzean Larruneko mendia. Bagoaz aurrera. Bueno, lehen hitz egin dugu gure larre edo neolitikoko jatorria duten larrei buruz, eta hau da larre hauen protagonistak. Askotan, bai ardiak, bai txekorrak eta hemengo behorrak bezala, izaten ohi dira mendia hauen ustiapena pixkat egiten dituzten abereak. Ohizkoa da gure mendietan ikusteko aukera, eta esan behar dugu orain Nafarroaren iparraldea pixkat beheruntze egiten ari dela, bai globalizazioa eta gure gaurren egungoko komerietaz pixkat arazoak izaten ari dituzten gure hartzai eta mendiko esplotazioak, ez? Agian datorren urteetan importantea izango da ardura hartzea eta ikustea haiek direla gure paisaien bai jatorria eta bai gerokoaren arrazoi importanteenetarikoa. Ere, ikus dezakegu paisaiaren barruan zenolako geologia adierazgarria dakagun hemen, bai xaretan, bai baztanaldean. Bada paisaiaren ardatz nagusienetarikoa. Ikusten da hemen hararriak direla, bai kolore more edo arrosakoak, eta sedimentarioa dira, eta itsasoen pisuanengatik sortatuak izan direna, orain dela milioika urte, eta sakabanaturik ikusi ditzakegula hemengo mendi tontorrenetan. Paisaiari kolore berezi eta adierazgarria ematen diotenak.
Bueno, Mendibileko ingurunean ikus dezakegun beste fenomeno bat bada hegaztien migrazioa. Jakina da, hemen xaretaren inguruan, bai xaran, bai urdasetik eta azkeneko Otxondoko eta Lizarrietako lepoetatik, Etxalartik ere, bai udaren bukaerako eta udazkenetako garaietan, urtaroetan, hemendikan pasatu egiten direla zenbait hegazti migratorio ezberdin. Adibidez, oso ezaguna da, Pagauzoaren pasa. Hemen atzekaldean ikus dezakezuen Xara eta Lizarretako lepoetako bailarak badira ohitura zaharreko Pagauzoaren ehizaren fenomenoa, ez? Askotan urriako garaietan bisitagai da, pixkat eskaera egiten badugu, eta hemen Mendibileko igoeraren portutik edo menditik bailara iparraldetik ikusteko aukera izango dugu. Hemendikan ere oso adierazgarriak eta ezaguna diren beste mendi batzuk ere ikusteko aukera dugu, adibidez Larun edo Peña Plata edo Gorramendi eta Gorramakileko mendiak. Aukeratzen baduzue zuen egunetako bisitarako haizerik gabeko eta hodei gutxiko egun batzuk begi bistari opari itzela egingo diozue honako txangoan. Eta zergatik uste duzu eman dela aldaketa hori, esan diguzu lehen jendeak nekazaritza lanetan ibiltzen zela eta jada bakarra geratzen dela. Zergatik uste duzu eman dela aldaketa hori? Bueno, hori da, lehenbiziko sektorean bizi duten arazo handia, lan gogorra da, exigentea, astegunik ez duena, ekonomikoki zaila hortik tiatzeko, eta errexago da, eta gainera orain bizi gain toki untan mugako bentak direla, eta turismoa dela hirugarren sektoreko lanpostu haunitz sortu dire, bai atetxetan, dendetan, eta gero bertze gisako lanak errexago dire, denek nahi dugu 8 oren, 7 oren lanin, soldata garbia, aste hondarra libre izan, eta hori da. Pena da, ez, denek bizi gara lurrak ematen duen hartatik, ez? Bai. Nekazaritza, abeltzantza, eta hoi beharko zen ongi zaindu eta ongi saritu, mimatu, bainon gaur egun ez da hori egiten, eta jendeak albezain ongi bizitu nahi du, eta alde hortatik bizi modu hori zaila balin bada, pixkanaka uzten gaten da, pena da, baino. Eta, Koro, zure harreman pertsonala mendiarekin eta hemengo natur ingurunearekin, zein da? Ni pixkat ziminoa naiz, niri gustatzen zait mendian salto eta arat eta unat eta xokoak zautzen ibiltzea eta errekak saltatzea eta hola, eta ni gozatzen dut hemen barna ibiltzeaz. Izaten alda xelai batean, erreka bazter batean, edo mendipuntara, mendipunta ja gero eta gutxio gustatzen zaizkit, Zeba? Ja adin bat badut, eta gorputzak ja erraten okoro, nahikoa duzu nahi, no, ez? Eta Mesa de los Tres Reyes eraino ja behin egon nintzen, eta ja, uste nahikoa dela. Eta hemen txen, atxuria, Larun, hemengo tope hauek ja nahikoa dire. Ez, eta nik orain nahi dut gozatu.
mendira atera eta gozatzeko, pasaietan, bistak ikusten, norbaitekin gaten banaiz berakin solasian ibiltzeko, eta lehen bertze gauza ziren igual retoak jartzea, ez? Arainoan behar dut, eta berzen bat denboran eta pixkatola, ez? Baina ze suertea dugun hemen Nafarroako iparraldean mendi hautan bizi gainak, ze parajea ditugun, eta bertze aldetik erreixak baita ere, zeren adibidez, Xaba, Otsagi, alde hortan bizi direnak paraje izigarri ederatuzte, baina, ostras, horko mendiak ja zutanoagoa dire, eta komplikatuagoak hor galtzen baza galduza. Hemen galtzen zata gertuko zaitzu basarrin bat handik edo mendik, edo pistaren bat, edo norbaite, eta hemengo parajeak franko goxoak dire alde hortatik, eta errex ibiltzeko, eta disfrutatzeko tokia dugu, hautanik disfrutatzen dut. Iritsi gara gure gaurko tontorrera, Mendibil mendira, 618 metro dituen mendia. Hemendik, Zugarramurditik igo dugu. Lehen esan dizudan bezala, gutxi gora bera, 3,5, apurtxo bat gehiago 3,7 kilometro atera zaizkigu. Bai, igoeran. Zugarramurditik atera, errepidea hartu, eta berehala ezkerreko pista bat harturik, Ibañeta lepora heldu gara. Bertan, Trikuarri eta Kronletzak ikusteko eta behatzeko aukera izan dugu, eta hortik 800 metrotara, Mendibil tontorra daukagu. Esan bezala, 618 metrorekin. Hemen atzean, argi eta garbi ikusten dugu Larrun mendia. Eta hemendik ere, oso ondo ikusten da itsasoa. Lapurdi zati handi batekin. Ederki ikusten da baita gure hasiera puntua, Zugarramurdi. Hemen atzean, edo nire aurrean, Baztamailara geratuko zen, bai? Bertizeko parke naturala eta bere inguruko mendi askorekin. Aizkolerigi, Argurruntz edo beste hainbat. Ben, orain gure ibilbidea, beranzko ibilbidea berdina da. Hemendik Ibañetako lepora eta hortik Zugarramurdi herrira. Orain zeo zer jan, zeo zer edan, paisajeaz disfrutatzu eta bagoaz. Beno lagunok, bukatu dugu gaurko ibilbidea, Zugarramurdin gaude, gure hasierako puntua izan dena. Lehen esan bezala, Mendibil mendia igo dugu, 618 metro dituena. Guztira, azkenean 7 kilometro atera zaizkigu. Hemendik atera, errepidea hartu eta berehala ezkerreko pista bat hartu dugu. Hortik, poliki-poliki Ibañeta lepora helduz. Bertan Ibañetan, egia esan, ikuspegiaia ikaragarriak dira, Baztaneko baiera ikusteko aukera daukagulako. Hortik, ezkerreko bidea hartu eta 800 metrotara gure Mendibil mendia hartu dugu, bai? 618 metro dituena. Bertatik, itsaso ikusteko aukera izan dugu. Baita nola ez, Larrun mendia. Eguraldia ikusten duzuenez, bikaina izan dugu. Hasiera eguzkiarekin hasi, eta orain ere eguzkiarekin bukatu dugu. Gogoratu hemen herrian, iturri bat edo bi ditugula, bai, ura sartzeko. Eta krema hartzea, bai, horrelako egunarekin, lepotik gora eguzkiak asko ematen duelako. Bueno, gogoratu, herrian ere, Sorginen herri honetan, oso polita dena, txango polita daukazula eta hemen kobazuloak daudela ondoan. Besterik gabe, bukatu dugu gaurko ibilbidearekin, hurrengoan ikusiko dugu elkar.
Hemen, Zugarramurdiko ere inguruan, Mendibil mendia igotzen hasten garenean, ikusten dira batez ere barietate handiko zuhaitz espezie. Baso mistoa dira, askotan hemen batez ere iparraldean hezetasun ugaria dago eta hasten gara adibidez sahetxekin. Eta gero espezie kanpotar desente ikusten dira ere, adibidez plataneroak edota akaziak. Bueno, akazia batez ere oso erabiliak izaten dira, gure larreetako muga jartzeko edo gero pixkat esiak jarri alizateko, ez? Zura horrek edo gur horrek asko diarduelako bai hezetasuna edo eguzkiaren kontrasteak ere jasanez. Nora ekarri zaituztegu? Begira, Zugarramurdiko beheko lautadetan eta eremu hontan askotan agertzen dira roble del país edo aritz desenteko eta oso urte asko dituzten baso, izpitxo edo hektarea gutxi aurkitzeko aukera daukagu. Adibidez, hemen aurkitzen duguna. Fijatzen bazarete, inguruan agertzen dira ale oso zaharkituak, askok eta askok gizakion eta gure arbasoen aktibitatearen lekuko izan dira ere, adibidez ikusten dira transmutxatuak izan direla, landutak. Transmutxoak esaten bada teknika bat, non enbor nagusia mozten den, eta gero gure berotasunaredako edo animalientzat edo gure egiturak egin alizateko beste adar txikiak bilatzen direla, ez? Aritzen lanketa horren bidez. Hemen inguruan hegazti desente entzuten ditugu, adibidez amilotxak, kaskabeltzak, garrapoak eta freskotasuna ere nabaria da. Oso gutxitan ikusten dira lautada hauek hain ongi kontserbaturiko aritzekin. Beraz, disfrutatzeko aukera ere izango dugu hemen Zugarramurdiko eremuan. Orain, lehorte baten erdian gaude, dakitzuten bezala orain prezipitazioen errendimenduan adituek esaten dute gutxi gora bera berdin gaudela, baina egia da, pixka, urte batzuk ditugunok, antzematen dugula, lehen genituela agian Xirimiriko egun gehiago gaur egun baino. Baina gero, izaten ditugu igual aste bete, 10 edo 2 astez euri falta, eta etozten da egun bate edo bian bota ez duen guztia, botatzen duena. Orain ikusten dugun bezala, errekatxontan, Zugarramurdiko inguruan, nahiko tranquil dabilela, baina sekulako indarrekin jaisten dela, ondoan ikusten ditugun deposito alubial hauek esaten diguten ez. Hemen, zenbait animalien aztarnak ikusten dira, adibidez koipuak eta beste intsektu batzuk ere ikusteko aukera izaten dugu. Eta orain uda partean, freskotasuna bila joten gara ibai hauetara, ez? Hementxe, lasaitasuna, animaliak inguruan, eta freskotasuna antzeman ditzakegu. Saiatuko gara, beste egunen batean ere, animaliak eta ekosistema zuen ganatzen. Hurrengo batera arte, eta mila esker arretagatik. Eta, hemen herrian Zugarramurdin ze giro mota daukazue?
edo badago. Ze giro mota, ze giro mota, ze giro mota. Ze giro Ba, mota. adibidez, bueno, esan duzun bezala, bueno, zuk esan duzu herri txiki bat dela, Zugarramurdi, eta, bueno, ea gazteak oraindik bizi diren hemen herrian, edo erabakitzen duten hemen herrian geratzea, belaunaldi ezberdinen artean harremanik bat dagoen, eta... Ze giro mota dugun hemen, nik uste herri txikiak izateak laguntzen duela jendeen arteko harremana erresa eta hurbila izatea. Gure kasuan bederen hola izan da, zu gatentza igande eguardian edozein ostatura, eta han harrapatuko tutzu main berean pote hartzen nire adinekoak, eta 20 urte duen norbaitekin. Eta gauza bera gertatzen, bestak antolatu behar direla, bestak antolatzeko ere, berdin, bakotxak badu bere arloa eta hola ez, baina kontatzen da herriko jende guztiekin, eta gehiago gainera, eta hor igual guk abantaila dugu, zeren bestetan antolatzen dugun ekitaldi bat da zikiro jatea, eta zikiro jatea lan izigarri handia da 800 lagunei jatera ematea, eta hor laguntza handia behar da, eta hor lan iten dugu jaia herritar gehienak. Orduan horrek sortzen du olako konplizidadea, elkarrekin lanean aitzea, eta gero horren ondotik, hortik bi astetara egiten du refeta, eta karo, zikiro egunean bestetan guk ez dugu ospatu, bestoi, bazkari esaten da bertzentzat, guk hortik dirua, bestetako dirua lortzen dugulako. Baina gero hortik bi astetara egiten dugu gure zikirua propioa guretzat, eta hor giro pulita izaten da, zeren denak hanga, eta harremantzen ga haunitz, eta... Nik uste, erraten aldela, herriko giroa pulita dela, hurbila eta konfiantzazkoa. Gainera, nik uste dut igual aldatu garela persona bezala nik nire gurasoi eta aituz lehenago jenden artean izaten ziren gatazka gehiago, igual bai familien artean, mutikoen artean, borroka gehiago, inbidiak, olakoak nik nire gurasoi aitzeaz, olako historioa kontatzen, eta nikoi trasladatzen dut gaur egunera, eta gaur olakoik ez da gertatzen. Ez duzu ikusten. Ez da gertatzen, orduan, igual, incluso, konbibenzia hobeagoa dugu. Hasi sorte ona. Bai. Bueno, eta horren arira, kontatu izkiguzu, egun berezi batzuk, dituzuela, jai egun edo ospakizun berezi batzuk, eta horrez gain ze beste jai edo ospakizun egite dituzu hemen Zugarramurdin? Importantenak izan ziren bioi, zikiro eguna eta refeta eguna. Gero zeren bertze ospakizunik ez dugu berezik, herri guztietan egiten dimezala San Juan suak, politak izaten dire, eta gero inauteriak. Baina ez dugu tradizione berezik ez batean eta ez bertzean. Pixkat, hoi izan ziren, bertzeik ez olintzero, baina hola, ez berezik ez nuke hola bertzerik aipatuko. Eta koro, zein da Euskararen presentzia hemen herrian? Euskara denek badakigu, baina betikoa ez dugu denek gure artean Euskaraz solasiten. Hor, betiko gatazka, nahikoa da, hiru lagun artean batek ez jakitea, eta gaztelera pasatzen gau, alde batetik, hoi gertatzen da, franko, eta gero bertze aldetik ere, eskolak ze eragin txarra izan zuen, duela urtetik unat edo eskuaraz ematen da, aurrak eskolatzen dire eskuaraz, baina lehen hau ez, eta harremana zen gazteleraz dena, eta bordatxora gaten ginen, eta bordatxon ere barra gazteleraz aitzen zinen. Eta gero hoi gelditzen da, hor zure kostumbrea da pertsona batekin harremantzen za hizkuntza batean, eta hoi gelditzen da. Bai, gero zaila aldatzen. Eta zaila da, eta, bai, euskarako kanpainak eta badire, eta, horrai saiatzen aiga, baina
ze pena ematen duen, herri euskaldun peto hautan, eta karrika ateatzea eta zen min ematen zaituen, kala, karkastilion balin bezala aitzea. Nik uste hor asignatura pendiente bat badugula. Bueno, ohiturak aldatu aldira. Bai. Hori da. Bueno, eskerrik asko kontatu diguzun guztiarengatik, oro. Eta, bueno, guk jarraituko dugu orain gure bisita hemen herrian. Ongi pasa. Eskerrik asko. Ikusi. Hori da. Bueno, Vale, agur. Herrian zehar ibili ondoren Zugarramurdiko kobazuloetaraino heldu gara. Guk honekin bukatutzat ematen dugu gaurko saioa. Hori bai, akelarre bat ikusteko irrikitan gaude. Ez dakit astean zehar ospatuko ote diren, baina guk behintzat gaueraino itxarongo dugu. Beraz, hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.